argituko duen oroitarri honen ekitaldira. Eta besteik gabe, familiko kideek, ba, agertaraziko be, alegiko herriak, memoria historikoan eta egia, justizia eta erreparazioaren bidean egiten dion omenaldi xume honetan. Zurrunbiloan iraundu. Herritarrok, hamarkada luzeetan Euskal Herriaren askatasun bidean asko eman dugu eta emango ere. Asko zaundiagoa baitira gure itxaropena eta bizi gogoa sufrimenduaren zama baino. Udako solstizioari garaia dator. Euskaldun honen historian esan nahi handiko eguna eta gaua. Eta aurten, alegiarrok, esan nahi bereziak gehitu nahi genioke aurtengo zuari, espiritu gaiztoak aldendu eta aro berri oparo bati egiteko aukera zabaltzeko. Urteetako sufrimenduak eta eskubide urraketak zutara jaurti nahi ditugu. Herri honen etorkizuna, iraganaren onespenetik abiatzen da. Beraz, gure herriko seme alaben testigantza aintzat izan behar du ekainaren 23a. Asko eman baitute, urteetan barrena. Horregatik, aurtengo San Juan bezpera egunean, ekimen xumea egin nahi izan dugu. Ez ala nola sentipenik, adorerik eta gorespenik gabea. Miresmen eta sentikortasun handiz baizik. Agiri honen bidez, estatuen estrategiaren ondorioz hildako pertsonak, zein haien senitartekoak, edo testuinguru horretan, bertan, zauritu, preso, deserriratu,
edo torturatutakoak ekarri nahi ditugu gogora. Azken 50 urteotan, gatazkarekin lotuta, sektore sozial, lan arloko eta herriko hilei zabalen aurka bideratutako errepresioa, sufrimendu sorburu ukaezina izan baita. Guk, pertsona guztien oroimena eta duintasuna aldarrikatu nahi ditugu. Aurten, aipatu pertsona guztiak omendu nahi ditugunez, hamarkadadan gehien sufritu dutenak simbolikoki, baina bakar bat ere ahazturan utzi gabe. Errepresioaren ondorioz, hil ziren Pablo Garaialde, Marcelo Garziandia eta Felix Sarriegi herriko semeek toki bera eduki behar dute plaza. Urte luzeetan, Italian izan dugun Pauloren horritzapena azpimarratu nahi dugu aurten. Tripleak burutu zuen hilketaren 30. Urte hurrenean plaka baten bidez Aleiko herriak omendu du eta. Bidezko bake iraunkora eraiki nahi badugu, ezinbestekoa da pairatutako sufrimendu guztiak onartzea, eta gure herriaren zauria sendatzeko konpromiso eta borondate argia erakustea. Horretan dago buru belarri ezker abertzale osoa. Konponbide haizea egoera.